bertako urbanizazio proiektua, eta, karo, nahi genduna zan dena zentzu bakarrian, zentzu batian inez, zatika izan ez da din zerbait. Orduan, proiektua inigo garatu zunez, behakin harremanetan jarri ginen udaletikan, da nahi gendu nola baite osotasun batian hartzia, ez? Ana erreka jarraituz, hortikan gutxi gora bera kafa da hon eremu hartaino. Gero ez izateko, askotan ite deulako etxiak eraiki, eta gero urbanizazioan pentsatu. Orduan hemen izan behintzat, ja urbanizazio hortan osotasunean pentsatuta eduki. Eta hemen, azpimarratu azkenian dela kaskuan daka sekulako naturgunea, dena kontun hartuta, alderik alde, 6,5 hektarea inguruko eremu bat gehatuko litzakela, beti herrilua ardatz hartuta. Kostiente gea, herrilua oso garrantzitsua dela kasu hontan, naizta jakin, hendikan euri urak ez dian beste ur batzuk berta bideratzeiala, ur zikinake, eta lanketa hortan bagabiltza, baina ulertze deu naizta lanketa horrekin bagabiltzan udaletikan, garapen honek eskatzezula, eta gero, asko galdetuko zu eta proiektu hau noizko ez. Guk batez gaur nahi gendun aurkeztu, ekarpenak jaso, zuen iritziko kontun izan, da gero garatzeko gutxi gora bera idatzita dakauna obra potente bada, 1,2 milioi euroko obra bat da, orduan kostiente gea faseka inberko litzaken lanketa badala, eta plazuakin hendikan ez gaude, ez du pentsatu, baina nik uste Inigok aurkeztuko igula proiektua, eta gero bukaeran galderako eskuartziak edo ekarpenak iteko, irekiko du mikrofonua. Bale? Eskerrik asko. Bale, atxaldeon, eta bagoaz. Aran erreka baiara eta proiektua, ez? Hau da gaur egungo Usurbilgo aldatu da zerbait, baina argazki aereo bat eta ikusten da ze garrantzia daukan parke honek edo eremu guzi honek Usurbilgo egungo egituran eta etorkizuneko egituran, ez? Ja, hai dira etxe berri hauek egiten, Olarriondoko urbanizazioa baita ere aurrea dijoa, Agerre Azpikoa baita ere eraikitzen hasiak dira, orduan nolabait, hor gorriz markotu dagoen eremu hori, mugatu dagoen eremu hori da nolabait parkearen osotasunaren eremua, ez? Hemengo urbanizazioa ez dakit izena, baina hau egintzanen garaian, hori arkitektua izan zen Patxo de Leon egintzuna, eta berarekin kolaboratu genuen bere garaian, Landaredi aldetik, eta egintzan interbentzioa gaur egun dagoen parkeko urbanizazio eremu hortan, gu ibili ginen baita ere horren atzean, orain dela urte pila bat. Egia esan, lekuak dauka balio bat ukaezina, eta hau da nolabait planteatzen den interbentzio orokorra parke egitura aldetik, ez? Hau da, nolabait egituratuta dagoen eremua, hau da egiten den interbentzio berria, Olarriondokoa Agerre Azpikoa eraikitzen nahi dira, kotxeen, gero azalduko ez, baina kotxeen parkeko ibilbidea ekiditeko, hemen planteatzen da jaitsiera bat, hemengo baserria eta konexioa emateko, kotxeentzat, hori da hasiak eraikitzen, orduan gauza zen, udaletik planteatu zala, gaur egun eraikitzen nahi den urbanizazio horren ekarpen urbanistikoa zen parkearen egitura bat sortzea eta proposatzea. Orduan pena merezizula aurretik jakitea parkearen osotasuna nundik nora joango zen, ez? Orduan, orain dela bizpahiru urte bat hasi ginen lantzen, pixkat proposamen orokor hori hortan pentsatuz, zein izan zilegen parke honen etorkizuna, eta ikusi genitun bazeudela elementu batzuk, onak, beste batzuk txarrak, adibidez, elementu ezkor bezala ikusten da, eta nik esango nuke da eremunek daukan elementurik ezkorrena dela, nola errekak alde egiten duen parketik, ez? Odituta dago, eta hor ikusten den parkin egitura hori, ez da bat ere duina, eta nolabait ez du erakartzen, ez, horrea jutea.
Gero baita ere, hori ja saiestu da, baina goiko urbanizazioan, jara ekita dagoen parkearen eremuko goiko urbanizazioan zeuden arbolan hilada horrek, Jesu Kriston garapen eduki du, arbol gehiegi zeuden, ez dakit inausidian eta batzuk kendu, hori da ez. Orduan ikusten zana zen horrek baita ere iluntasun gehiegi ematen ziola parkeai ez. Parkea berez erreka inguruko eremuan dago eraikia gaur egun, zuaiztia eta hor dagoen vegetazioak balio handia dauka, hori mantendu behar da, baina bai hemengo elementu guzio, hilada guzio horrek nolabait iluntasun gehiago ematen zion parkeai. Eta bai gaur egun bilatzen dela parke publikoetan nolabaiteko seguridadea aldetik, argiteria baita ere egotea, ez izatea leku itxiak eta orduan, baina hori ja bere garaian identifikatu zen eta horren inguruko akzioak egin dira. Egun dagoen parkearen egituraren bidesarearen eredua ontzat hartzen dugu, asfaltoa da gaur egun parke batean, edo pavimentu, legeak eskatzen du urbanizatzen den eremu batean, zorua gogorra izan behar dula. Zoru gogorretatik flexiblena eta xumena asfaltoa da. Jende asko jetzaio gustatzen, baina nahi asko gustatzen zaitena eta igual udaletxeko jetzaio gustatuko, baina da nola sustraia batzutan sartzen di asfalto azpitik eta azten dio joatzenean nola alertu iten den asfaltoa, ez? Hoi gertatzen denean, ez duzu, bien, zugaitzak gainditu du izaki egindako zerbait. Hormigoia botatzen denean eta gero baldosa hoi ez da gertatzen segula santan. Baina, badago aurre eremu bat, aur jolasen eremu bat, ondo kokatu dagona, itzaletan, hoi handitu daiteke, eta indartu. Gero ikusten genuen, elementu ezkor bat bezala da justo parkeak erdigunean estutu egiten da, osea parkeak dauka luzera polit bat, parkea erdigunean estutu egiten da eta errepideak zarkatzen du ez, eta hori ezin da saiestu. Orduan bai ikusten genuen elementu puntu hontan nolabaiteko erakarpena eukiko zuen zerbait eraiki beharko litzatekeela, gero bai kortzat hartzen dugu justo eremu guzi hontan dagoen zelaia. Azkenean, zelai bat da inungo azpiegiturerik egin gabe, erabilera anitzak baimentzen ditun gune natural bat, ez? Bai kiroleako, jolaseako edo zein aktibeda egiteko. Gero ja gaur egun eraikitzen hasi den parke bukaerako eremu hortan, hor asto badago, batzuntzat, astoa egia zen jatorra da, Baina, ni asto bat eukin eta belaun hautsi zian, ostiko da batez eta ez dut uste leku bat denik asto bat eukitzeko, baina pribatua da. Baina, bai ikusten genuen, hau bukaera bezala badauka bere indarra, bi lursail hauek sartzen dira, eta hemen intzilekela aktuazio bat, pixkat hor dauden esi horiek takenduta, eta bazeukala potentzial bat, ez? Orduan, hau da pixkat azaldu detena, zuzendu beharreko alderdi negatiboak, nik uste danak esan ditu dela. Iluntasuna, ubidearen amaiera, parkeko bidea soilik, parkeko bidea soilik linealki zarkatzen du berdegunea, ez? Parkearen osotasuna garatzen denean, parkearen, gero uste badagoela hain buruz ez dakizen bateak baino kilometro batzuk dako ibilbidea sortzen da, ez? Kontuan eukita jendea hemen ibiltze asko gustatzen zaiola, nolabait pena ematen du joan etorria bide berdinetik egitea. Orduan bai ikusten genuen nolabait hor zirkuitu itxi bat bideratzea izango litzatekeela honena, jendearen joan etorria leku berdinetik izan ez dadin eta hortaz parke osotasuna bere osotasunean disfrutatzeko, ez? Parkearen erdiko puntua, eta hormigoizko pista, hori baita ere, honek badaukan alderdi negatiboa da, gaur egun dagoen hormigoizko pista, azpian dauden baserri ematen diela sarrera, eta hori da ipatu detena, hori egin behar dan bide berriarekin, hori bakarrik oinezkoentzat geldituko da etorkizun batean, ez? Sustatu beharreko alderdi positiboak, gaur egun dagoen landari guztia herrika inguruan bai aritzaldetik eta altzaldetik, altzadi moduan balio handiko masa da eta bere hortan utzi behar da. Dauden belarguneak badukate esaten una, fleksibilitate hori eta bai kortzat hartzen ditugu,
aurren jolasguna handitu daitekela. Eta, bueno, errekasto nagusi bezala, ardatz ekologiko badala eta hori sustatu daitekela eta indartu. Azalduko izu, eta egin ditugu proposamen batzuk, baina azkenian horiek danak atzera gelditu dira. Orduan nolabait, bere garaian parkearen osotasuna lantzen hasi ginean, eskema bezala, oain arte azaldu deten guztia, onta labur biltzen da, ez? Zein da gure helburua? 8 forma eukiko luken bidesare bat egitea, puntu zentralean topatuko lirateke bideak, baino nolabait erreka alde egiten dunean hor dagoen aldezkor hori nolabait duindu landariarekin eta pasarela bat eginez beste kaldera etortzeko. Hor puntu zentralean garrantzia eukiko du, pixkat indarra emango dioken elementu bat sortu, hori baita ere ezin izan dugu egin, eta gero bukaeran beste atrakzio polo bat sortu, ez? Nolabait, 2 atrakzio polo sortu bi ertzetan eta erdian. Orduan ja, eskema bezala, hori da, parkeak ez du beste ekarpen berexirik egiten egia esan. Orduan hau da lehen ikusi duguna, planoa. Azalduko izuet, hau da, bere garaian, hau da, hemen da, errekak hemen alde egiten du, hau da, ez da beste norabidean dago, marrazkiago egina. Orduan, gaur egun dagoen bidesarea, pasarela sortu, bidesare berri bat sortu, goiko auzo honi bideratuz hortarako zigzag bat egin behar da, dagoen penditza saiesteko, 6 bat eskatzen dulako legeak, eta hori bete egin behar da. Hemen gaur egun badaude baratza komunitario batzuk, eta baratza horiek nolabait txukundu eta gauza da mantentzea, zerbitzu hori parkean bertan. Hemen egiten da ramal berri bat, bidearen, bide guzti hau berria litzateke, hemen baita ere ramal hau berria litzateke, eta hemen baita ere gaur egun dago saneamentua ematen du nodi bat, hormigoizkoa, orduan horren gainetik beste parasarelatxo bat sortzea planteatzen da baita ere. Hemen puntu zentralean planteatzen zian 2 ur egitura, bat putzu bat, bere garaian putzu hori baita ere planteatu zen Olarriondoko bukaeran plai batekin olako urputzu bat egin, baino ez da lortu uraken baimena hori bideratzeko. Olako putzuak egiteko beharrezkoa litzateke urrartune bat egin errekatik. Eta bypass baten bitartez, uraren kalidadea bermatzeko, ura sartu errekatik eta bypass bat egin, ez? Baino ez dute olako ezer egiten uzten, orduan pena bada, porque horrek emango lioke Jesu Kristoren indarra eta biolentzasuna bultzatuko luke ikaragarri anfibioen aldetik batez ere, eta hori kanpoa gelditu da. Beste ur elementua da, etorkizunean hemen sortuko den urbanizazioan, Olarriondoko urbanizazioko uri ur guztiak jaso, eta lurrazpira bideratu, hori da azkenen boladan jasangarritasuna jarraitzen duten urbanizazioan helburua izaten da, euri urak nolabait lurperatzea eta lurra jasotzea, eta hortarako alik eta lur zoru pavimentatu gutxienak sortu, eta nolabait jasotzen dian urak ur eremu batzutara eman infiltrazioa bideratzeko. Horrek aurrera egiten du, hemen zelaia bere hortan usten da, pasarela hau kanpo futbol zelaira ematen duna berria egingo litzateke, eta hor planteatu zen urputz hori baita ere ez da egiten, eta pixkanak, baina hori da, ez dago misterio gehiagoik egia esan. Hauek dira elementuak, aldatzen joan diranak, zubia bukaeran, baita ere landaketa ornamental puntu batekin, bukaera hontan duintasun pixkat emateko bukaera horarri, horrek daukan eraikin horren atzekaldea, parkina, ezak izerdana, estaltzeko, hau litzateke pasarela hori, baratzak dauden gunean pixkat egokituz, hor dagoen lur maila kota desberdintasun hori grada batzun bitartez eskalonatu, eta hor baratza publiko batzuk sortu, hau litzateke urputzua hemen erdian jungo litzatekena, hau jazti joala, eta hau da esplikatu izutena. Bukaeran egiten dana da, aizialdirako mai batzuk, aritzen azpian mai batzuk, piknik ereduko mai batzuk jarri, jendeak bukaerara jun eta bertan gelditu alizateko, eta gero hemen bado beste erreka nagusira
txertatzen den beste errekasto bat, eta horri egiten da interbentzio bat, baino bagoaz esplikatuko eto jola bakanka. Orduan planteatzen dira 3 fase, Olarriondoko fasea ja aurrea dijoa, fase orokor bat parkearen osotasuna ixteko, eta 3. fase bat, Olarriondoko urbanizazioarekin batera garatuko litzatekena dela gaur egun Zelaionen inguruan, ez? Eta hemen etxea dagoen inguru hori. Aurrekontu aldetik, nola lehendabiziko fasean nahiko igotzen den, baita ere ziurraski baratze eredua, orain gabiltz hau 2 faseta nola bideratu lantzen. Ez aurrekontua kontuan eukita, ez da bat ere erresa, baina hor gabiltz. Hori, azkenean 4 fase izango dirala. Gorrizkoa ja aurrea di joana. Orduan hau da Olarriondoko eremua, gaur egungo egoera, astoa dagoen eremu hori. Eta hau da egiten den planteamentua, ez? Hau da goiko urbanizaziotik datorren bidea, kotxentzat, hau da erreka nagusira txertatzen den errekastoa. Eremu hau gaur egun kotan pixkat altuagoa dago, jaitsi egongo da 2 eremu hauek, lauak dian 2 eremu hauek lotura bat egiteko, eukitzeko, eta planteatzen den zugaiztia, hau ja horan dago, parte guzti hau ja eraikitzen nahi da. Aritzak dira, aritzen azpian piknik ereduko mahai batzuk, erreka inguruan altzak landatuko dira, bide bat sortzen da errekatik 5 metrota, joan etorria bideratzeko. Hemen planteatzen zana zen erreka honek, errekasto hau zerkatzen zuna, jeistea, eta harri batzun bitartez pasal izatea, baina azkenean hau bideratu da pasarela baten bitartez, eta honek zeukan horrelako aixialderako enkantori, gune hontan gaur egun bambuak dauden gune hortan landuko da. Bambu hau edanak sustraitik kenduko dira, hor dauden bambuak baita ere sustraitez kentzen nahi dira, eta azkenean hau da eremu hortan egiten den interbentzioa, eta ja gaur egun ja eraikitzen hasi dana. Eta lehenguan egon ginen ja ikusten, bidea goitik bera datorren kotxentzat izango den bide hori ja planteatuta dago, ja perfilatua dago, geho bai hor eskailera batzuk sartuko dira, baita ere goiko urbanizaziotik bera jaitsi izateko, baina egingo den aldaketa, nik uste egiten da, bambuak kenduta, bambuak gaur egin egiten dutena da, eremuenen itxiera bat, ez? Hemengo Zelaia eta Zelaionen arteko konexioa itxita gelditzen da. Bambu horiek kenduta, lotura da sortzen da, eta hemen planteatzen dira, ez dakit taxodioan diran, arbol batzuk pixkat desberdinak, gehienak dira aritzak eta altzak, baina hemen daude taxodiumak dira Cipres de los Pantanos, hazkuntza vertikaleko eta ulur sustraiak uretan ondo garatzea ikusten zugaitz batzuk, holako bereizgarritasun bat egiteko, eta zer gutxi gehiago esan. Hoizan leheno nola bidea jaitsi egiten zen, eta errekaren lotura hori harri bitartez zeharkatzeko, eta hori gaur egun pasalera baten bitartez lotuko da, eta esan duten bezala, hori nolabait atzerago botatzen da. Eredu hau. Hori ja obran dago, hori ja aurrea dijoa, eta ez dakit zepe eukiko duten, ez dakit 4 hilabeteko epean, ja hori bukatuta eukiko dute. Hau da proiektuaren jarraipena, ez? Orduan, hau da gaur egun dagoen bide sarea, hor zubia pasarela berri bat sortzea proposatzen da, bide sare hau goiko auzoenekin konexio bat eukitzeko, honek eskatzen du olako zigzag hori egitea, hor konexio bat baita ere goiko urbanizaziotik, orduan, eta gaur egun bide hau hemen asko egon ginean ikusten zein izan behartzun bide horren, gau da gaur egun dagoen bidea, beste bide horren kokapena edo nun izan behartzun, ez? Eta azkenean, ikusten genuen gaur egun aurre jolasleku honen goikaldean dagoen Zelaio horrek irikitasuna ematen dula, eta hori ezin zala zeharkatu erditik bide batekin, eta bere hortan utzi behartzala irikia, zugaitzik landatu gabe, azkenean argi puntu badalako baita ere parkeantzat, espazio flexiblea edo zein erabilererako, eta orduan azkenean erabaki genuen bide berri hau goiti jutia, bide hau hemen goitik bera datozen eskailerekin topo egiten du, eta gero parte honetan baita ere, bide hau sartzen da, orduan ja nolabait zirkuitua itxita gelditzen da, eta hemen pasarela berria.
hemen baratzak graderio antzeko bat, dagoen kota desberdintasuna ekiditeko, eta hori nolabait horri potentzial bat, horrek daukan alde ezkor hori baliabide bihurtu, eta baratzak, eta ezer gehiago. Esto es muy simple. Egin nahi egin ikon gauz politena ez jala urputzuak ez dizkikute utzi egiten, pasarela, hori izango litzateke goiko urbanizaziotik ikusiko litzateken bista, gaur egun dagoen baso egitura balio du eta oso kalidade honekoa da, orduan hemen goruntza dagoen zela hortan plantatzen duguna da, parkearen itxitura gehiegi ez areagotzeko, sagasti eredu bat, sagartutako sagarra jarri, azkenean oso distantzia handiakin, 15 metro edo 20 metro bata bestetik, irikitasun hori baita ere mantentzeko, ez? Eta, azkenean ornamentala jo beharrean, gaur egun landagunetan sagastiak daukan ekarpena, nolabait parkera ekartzeko. Txotxo garaian, sagardo garaian, horra juteko sagarrak biltzea, nahi dunak, herriak. Hau izango litzateke baratzaren kontzeptua, baratza, gaur egun ja baratza batzuk daude, ez? Bertakoak erabiltze dituzte, gaina ez dira baratza pribatio batzuk, ez daude itxiak, irigiak daude, orduan hitz egiten genuna ez dakit hau txertatu ziteken, herri mailan dauden baratza publikoen kudeaketakin, baina gauza litzateke baratza iriki batzuk egitea eta nolabait ikusgarriak gelditzea goiko urbanizazio hortatik. Landaketa aldetik planteatzen dirana dira hemen sagastia, aritzak, eta bai hemen egiten dela olako ikutuera pixkat ornamentalagoa, ez? Sahats nigartiak daukan eroria horrekin eta hemen dagoen urarekin oso ondo jungo lirateke, metasekuoia da taxodiumaren antzeko arbola bat, ola pinu bat ostoa galtzen duna oso vertikalki hazten dana, gereziak, eta gero baita ere uste sartzen jugula, pixkat pago nigarti batzu baita ere, efekto nigarti hori bideratzeko, eta nolabait landaketa honekin, fatxada honek daukan alde ezkor hori nolabait estaltzeko, ez? Bestela, belarra eta zer gehiago. Hau litzateke, Olarriondorekin batera egingo litzateken urbanizazioa, hau da hemen baserria dagoen gunea, puntu hau egiten dana da nolabait iriki, hemen baita ere bambu batzuk daude, egingo da pixka soildu puntu zentral hortan parkearen pertzepzioa areagotzeko, eta hemen plantatzen genuen urputzu bat, azkenean kendu behar izan duguna, ez digutelako baimenik ematen, eta hemen egiten da urbanizazio horren euri urak jasoko ditun urputzu bat, eta holako interes ekologiko batekin, urarekin jolasteko, baina hori izango da, euri egiten dunean bete ingo dira, eta nola helburua dan ur horiek nolabait lurrazpira sartzea, uraren hori azkenean landarez beteta egongo da. Hoi zan hasierako marrazkia, eta hori ez dijoa, porque putzu hori ez dijoa. Eta hau da, planteatzen dana nolabait, eskema bezala, euri uren etorrera, pixkat igual zona batzutan impermeabilizatu ur maila permanente bat eukitzeko, eta landarez beteta egon dadin uraren kalidadea ez galtzeko, eta gero gainezka egiten dunean, ur hauek grabazko eremu batzuta, jungo lirateke, infiltrazioa bideratzeko. Drenaje sostenible, esaten dana. Eta nik uste dut jazta, hoi da. Poco más. Hemen dagoen, hemen azaldu ez dana da, hemendik gutxi, orain dala gutxi eskatu digutelako, lehendabiziko fase horren kontua, aurre kontua zenbatekoa zen ikusita, banatzea bi fasetan. Eta hori hortan gabiltz, baino baitaren nik esatetena da, azkenean, 3 fase hauek nabarmenak dira, eta gero fase hau bitan zatituko dela. Ezer gutxi gehiago, esan. Nire aldetik.
bukaerakoak, bai, hori, nik esango dut, baina hori goiko urbanizazioaren kargu gelditzen den inbertsio bada, hori udaletxeari ez zaio ezer kostatzen. Orduan, goiko urbanizazioa aurrera dijoa, orduan, horrekin batera parkearen bukaera egokitu behar dute. Orduan, horregatik egin da azterketa parkearen osotasuna nondik norako izan behartzun, horrekin bertzen interbentzioa, zentzuduna izan zedin eta parkearen osotasunaren hildotik juntzedin, ez?